Matixa Otero naiz eta bizitoki proiektuaren parte izan naiz. Proiektu hau Amagoia Murua eta Xu Oteroren ideia izan zen eta etxekoa denez, ba niri ere tokatu zait oso gertutik bizitzea. Konbokatoria hau Amagoia Muruaren eskuetara iristen denean, bera bazebilen jada Jalipular elkartearekin lanean, Jalipular Gasteizko elkarte bat da, Gineak Konakriren inguruan lan egiten du, eta horren ondorioz, bai Amagoiak eta bai Xuk, pentsatzen dute ideia ona izan daitekela hortik zeozer gehiago ateratzea. Eta handik aurrera hasi ziren kontaktatzen artista ezberdinekin, beraien artean Sofia Belasco eta beste hainbat eta hainbatekin. Deialdi honek aukera ematen digu alde artistikoa eta alde soziala uztartzeko. Orduan guretzat oso interesgarria eta oso polita izan da bi alde hauek askotan nahasten ez direnak uztartu ahal izatea. Horrelako proiektu batek aukera asko ematen dizkizu, bai ekonomikoki, bai espazioaren aldetik, Montermoso bezalako espazio batean norberaren obrak kolektiboki edo modu pertsonalago batean aurkeztea oso aukera polita izan da parte hartu duten artista askorentzako. Eta beraz, Gasteizko artista, hortik dabiltzen artista guztiak animatzen ditut proiektu honetan parte hartzera. Alde artistikotik izugarrizko aukera delako eta alde sozialetik ere aukera ematen dizulako ezagutzen dituzun eta ezagutzen ez dituzun errealitatetan murgiltzeko.